Hemos podido disfrutar del fandango de esta segunda pareja. Ellos son Helene Astiazarán y Oyer Arriaran. Esta pareja comenzó a bailar en la escuela de danza de Luis Belz a la edad de 8 y 9 años. Llevan participando en concursos de baile al suelto desde 2021 y ambos tienen en este momento 14 años y es su tercera participación aquí en este campeonato de Gasteiz. Aurrera egingo dugu hirugarren bikotearekin, Irati Aranguren eta Beñat Mendizabal ditugu. 2023ko Azpeitiako Santo Tomas txapelketan hartu zuten parte lehen aldiz. Iratik 13 urte ditu eta Beñatek 14. Eta biak azpeitiarrak dira. Beraz, txalo handi batekin agurtuko ditugu Irati Aranguren eta Beñat Mendizabal. No. Estamos viendo a la tercera pareja que participa hoy aquí en este campeonato. Ellos son Irati Aranguren y Beñat Mendizabal. Tomaron parte por primera vez en un concurso de baile al suelto en la Txapelketa de Santo Tomás de Azpeitia en 2023. Irati tiene 13 años, Beñat 14, ambos vienen desde Azpeitia, aurrera, arinarekin bikote.
Hemos visto ya a 3 de las 6 parejas que participan hoy en este concurso de baile al suelto infantil de Araba. Vamos con la cuarta pareja, ellos son Julen y Leire Urrestilla. Julen y Leire son hermanos y llegan desde Zestoa. Ambos empezaron en danza con 5 años y unos años más tarde empezaron a participar en competiciones. Leire suele competir hasta la fecha junto a su hermano, otro de sus hermanos, el hermano mayor, pero que ya ha cumplido 18 años y no ha podido acompañarle en esta ocasión, pero no ha querido dejar de venir Leire y lo hace junto a su otro hermano, Julen. Hoy los dos hermanos se han animado a bailar juntos y lo van a hacer por primera vez como pareja. Fuerte aplauso para Julen y Leire Urrestilla. Urrestilla nahi arrebak ditugu taula gainean, Julen eta Leire. Zestoatik datoz, biak 5 urte zituztela hasi ziren dantza ikasten eta urte batzuk geroago txapelketetan parte hartzen hasi ziren. Leire, orain arte bere anai nagusiarekin aritu da txapelketetan, baina dagoeneko 18 urte bete ditu eta ezin zen gaur Gasteizera etorri. Baina Leire bere beste anai txikiarekin, Julenekin etortzera animatu da, eta hemen ditugu gaur lehenengo aldiz bikote bezala ari dira dantzatzen. Prest zaudetenean aurrera Julen eta Leire Urrestilla.
Eta bosgarren bikotea dagoeneko prest dugu Oholtzaren ondoan, hauek Jara Sustaeta eta Ane Lazarobaster dira. Biak 5 urterekin hasi ziren Luis Beltzarekin dantza ikasten eta 2021etik dabiltza txapelketetan parte hartzen. Txala handi batekin agurtuko ditugu Jara Sustaeta eta Ane Lazarobaster. Tenemos sobre el escenario a la pareja formada por Jara Sustaeta y Ane Lazarobaster. Comenzaron con tan solo 5 años en la escuela de Luis Beltza y llevan desde 2021 participando en concursos de baile al suelto. Cuando estéis preparadas, arrancamos con el Ariñari. Aurrera Jara eta Ane.
Eta bagoaz gaurkoan parte hartuko duen azkenengo bikotearekin. Hauek dira June Izagirre eta Jare Labaka. June eta Jare 6 eta 5 urterekin hasi ziren dantzan urren esurren eta 2019tik bikote modura aritzen dira dantza txapelketeketan. Junek 17 urte dauzka eta Jarek 16. Txalo bero bat June Izagirre eta Jare Labaka. Sexta y última pareja de la que disfrutamos hoy sobre este escenario ya son June Izagirre y Jare Labaka. Comenzaron a bailar con 6 y 5 años respectivamente y llevan desde 2019 participando en concursos de baile al suelto. June tiene 17 y Jare 16. Prestado tenean bikote, ariña. Pues con esta sexta pareja hemos visto a todos los participantes de este campeonato infantil de baile al suelto de Araba. Behin bikote guztien saioa ikusi dugularik eta epaimaikideen puntuak batzen ditugun bitartean, dantzari guztiak oholtza gainera deituko ditugu elkarrekin azken fandango eta arina dantzatzera. Vamos a llamar a las 6 parejas participantes al escenario
para que mientras recogemos todos los votos emitidos por el jurado, nos ofrezcan todos juntos un fandango y un ariñari. Vamos a ir llamándoles en el mismo orden en el que han participado esta mañana. Lehenengo bikotea izan dira Mikel Esnaola eta Intza Erauskin. Bigarren bikotea, Helene Astiazaran eta Oier Arriaran. Gaurkoan hirugarrenak taula honen gainean, Irati Aranguren eta Beñat Mendizabal. Hauen ostean Urresti Janai arrebak ikusi ditugu, Julen eta Leire. Bosgarren bikotea Jara Sustaeta eta Ane Lazero Baster izan dira. Eta duela minutu eskaz taula gainean ikusi dugun azken bikotea June Izagirre eta Jare Labaka. Eta orain bai, 6 bikoteak taula gainean ditugula, danak elkarrekin fandango eta ariñarina dantzatuko dute. Ez dakit apaimaiako kideren bat ere beraiekin animatuko den aurtengoan, bai ez? Ariñarina dantzatuko dute apaimaiako kide batzuk. Beraz, bikoteak aurrera.
dena prest dugu, Gasteizko dantza solteko txapelketa honi amaiera emateko sari banaketari ekingo diogu. Dakizuenez, dantza solteko txapelketan 4 sari eta oroigarri banatuko dira. Txapeldunei 200 euro garai ikurra, txapela eta zapia emango zaien. Txapeldun ordeei 150 euro eta garai ikurra. Hirugarrenei 130 euro eta garai ikurra. Gero ere beste sari bat banatuko dugu, 16 urtetik berako oberen sailkatutako eta lehenengo 3 postuetan geratu ez den bikoteari, 120 euroko saria eta garai ikurra ere emango zaie. Eta gainerako bikoteei dantzatu duten ordenean, oholtza aurrera ere deituko ditugu, eta hauei ere oroigarria eta 100 euroko dieta emango diogu. Gaur haizeak ez digu laguntzen. Eskerrik asko. Eta orain bai, esan bezala lehenik eta behin oroigarria eta 100 euroko dieta jasoko duten bikoteak deituko ditugu dantza egin duten ordenean. Lehenengo bikotea edo bi bikote hauek, lehenengoa izango da Irati Aranguren eta Beñat Mendizabal. Eta hauei eskura oroigarria eta luzatzeko, gurekin hemen antolakuntzan izan ditugun kideak izango ditugu. Eta beste 100 euroko dieta eta garai ikurra Leire eta Julen Urrestiarentzat izango da. Zuei ere oroigarria izaten, antolaututako kideak ditugu. Eta banatuko dugun lehenengo saria 16 urtetik beherako ongien sailkatutako eta lehenengo 3 postuetan sailkatu ez den bikotearen saria izango da. Sari honen irabazleak Iara Sustaeta eta Ane Lasero Baster dira. Zorionak bikoten. Eta saria luzatzen haizea horbatzea dugu, epaimeiako kidea. Eta orain bai, hiru lehenengo sailkatuekin joango gara, hasteko 3. postuan geratutako bikotearekin hasiko gara. Helene Astiazaran eta Oier Arriaran ditugu, zorionak bikote. Saria banatzen Pablo Bengoa, epaimeiako kidea. Bagoaz bigarren sailkatutako bikotearekin. Hauek Julen Izagirre eta Jare Labaka ditugu, zorionak bikote. Eta June eta Jareri saria banatzen Carlos Xavier dugu, epaimaiako kidea. Eta, heldu da, aurtengo dantza solteko txapelketako irabazleen izena ezagutzeko unea. Aurteko irabazleak, Intza Erauskin eta Mikel Esnaola. Aurrera bikote, txalo erralda jazuentzat. Saroia banatzen Ana del Val, Arabako Foru Aldundiko kultura arduraduna dugu. Eta berarekin ere hor dugu Xabi, Gasteizko Danbarrodako zuzendaria.
Zorionak bikote badakizu zer tokatzen zaizuen berriro ere erakutsi zergaiti zareten gaurkoan garaie txapelketa honetan. Opa, bikote! Zorionak, Intza eta Mikel, azken argazki bat eskatzen digute, mesedez jartzaitezte dantzari guztiak elkarrekin argazki bat ateratzeko, epaimaiako kideak ere, Ana del Val, Arabako Foru Aldundiko kultura diputatua ere beraiekin kokatuko da. Epaile
Diputazioko kide, ikusle eta musikariei zuen laguntzari esker hau guztia posible egin dugu aurten ere. Eta zuei, jai zoriontzuak eskerrik asko eta datorren urtera arte, agur!